Herri ametsa ikastolan gaude eta orain hasiko gara azterketarekin. Bai, nire eskuinaldean Unas. eta ezkerraldean Lu. Zuretzat Unas lehenengo galdera. Hortxe. Zein planeta da ezaguna planeta gorria bezala? 3 aukera emango Unas. A. Júpiter. B. Marte. C. Tximinoen planeta. A. Júpiter. A. Júpiter esaten du Unasek. Hala izango te da. Ez! Marte da! Marte zen Unas planeta gorria. Ez da zer pasatzen, lasai. Bueno. Oso ongi. Lur, zure galdera. Gorputzaren 60% zer da? A. Ura. B. Sagardua. C. Odola. Gorputzaren 60%. C. Odola. Lurrek uste du 60% odola dela. Izan daiteke, bai ala ez. Ez, ura da! Ura pila badakagu. Karo, zut ura asko eraten alduzue. Oso importantea ura eratea, oso ongi. Zein animaliari gustatzen zaio moda? Beti bere azala aldatzen duelako. Kontutan hartu, A. Tigrea. B. Kamaleoia. C. Zebra. B. Kamaleoia. Kamaleoia. Bai, zaila da esatea, nire ikuste egiten zaila. B. Esaten du, kamaleoia beti modan aldago. Bai, oso ongi. Bai, tegia da, azala aldatzen duelako, oso ongi. Oso ongi. Non gordetzen dira pentsamenduak? A. Buruan. B. Motxilan. Edo C. Etxeko kajoi batean. A. Buruan. Lurrek ez dut dudarik izan. A. Buruan. Pentsamenduak buruan gordetzen aldira? Bai, alaxe da. Oso ongi, Lur. Oso ongi, oso. Dantza gustatzen altzaizun, Unas? Bai. Oso ongi. Ea ba, hortxe galdera. Zein herrialdetik dator flamenko dantza? A. Frantziatik. B. Espainiatik. C. Italiatik. C. Italiatik. Unasek uste du Italiatik datorrela. Non dator? Espainiatik izona. Flamenko, Espainiatik. Oso ongi kantatu dut gainera. Zergatik behar dugu sudurra? A. Betaurrekok eusteko. B. Behatza sartzeko. Eta C. Pentsatzeko. Zergatik behar dugu sudurra? A. Betaurrekoak heltzeko. Lurrek esan du. A. Betaurrekok eusteko. Betaurrekok eusteko behar da sudurra, bai, seguro. Bestela erori egiten da, bai? Bai, hala da? Bai, oso ongi, betaurrekok eusteko, oso ongi. Batzutan esartzen dugu horrela, ez da? Baina horretako ez du balio. Ni txikitan bakarrik. Bai, zorionak bioi oso ongi egin duzu, horrek zer esan nahi du? Unas, zure domina jarri. Eskerrik asko. Ez horregatik, Lur, zure domina jarri. Eskerrik asko. Bai, eta nola oso ongi egin duzuen, 5 txalo merezi dituzue.